32 herrialdetan duzue presentzia, baina Euskadi aukeratu duzue, Aiaraldea eta Araba aukeratu duzue zuen teknologia aurreratuena nazioartean ekoizten hasteko. Hemen badagoelako industria eta berrikuntza ekosistema sendo bat. Gure konpromisoa da ehun horri eustea. Lantegi honetan, altzairutegien hondakinak aprobetxatuko dira asfalto jasangarria egiteko. Hau da ekonomia zirkularra, azaldu den bezala. Hau da lehiakortasun jasangarria. Beraz, zorionak egindako lanagatik eta zorionak eta eskerrona emandako pausoagatik inbertsio berri bat hemen Aiaraldean izateko. Orain bizi dugun une historiko honetan eta Europak bizi duen bidegurtzean eraldatze horretan aitzindari izatea dagokigu berriz ere. Argi dugu zein den horretarako bidea. Industria gehiago eta industria hobea. Proiektu honek bete-betean egiten du bat helburu horrekin eta deskarbonizazioaren palankarekin.